Errusika konturatu zen azterketaren orduak jo zuela. Hurase zela bere bizitzan zehar landutako trebetasuna frogatzeko unea eta publiko zorrotz baten aurrean aurkitzen zela. Bat, bi eta banoa. Eta errusika dantzan hasi zen. Ez oso azkar, ez oso astiro. Ahalik eta artistikoen baizik. Baina hau zoragarria da. Ez dut inoiz horrelakorik ikusi. Artista bat da, benetako artista. Bravo, hori da. Inongo Arkakusok ez du sekula santan errusikak egun hartan ezagutu zuen arrakatsa biribila dastatu. Txaloak eta txaloak. Taberna guztia errotik astindua geratu zen, txalo hotz izugarriaz. Bestalde, errusika orditurik sentitzen zen publikoaren erantzuaren aurrean. Arrakastaren sentsazio berriak ziren berarentzat eta malkotxoak atera zitzaizkion iraganeko neke eta pasadizoak gogoratuz. Errusiara ez bazara hiltzen ere, une gau ezagutzeagatik bizitzeak merezi izan du. Errusika, esan zion bere buruarik unkiturik. Zeren errusika, azkarra izanik, konturatzen hasia zegoen, helburua baten atzetik bizitzea askoz divertigarria goa dela helburua bere lortzea baino. Epiloga. Handik aurrera, zirku hartako partaide izan zen Arakusotxoa eta errusika Arakusoba dantzari ospetsua izatera iritsi zen.